Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, gure laborategi aurkitzea kostara egin zaigu, opor txikiak hartu ditugu eta lanerako bidea ahaztuta genuen, baina lasai gaur kafea elkarrekin hartuko dugu. Gora katiluak eta gora bigarren kafea. Gauza asko gertatu dira azkenekoz elkar ikusi genuenetik. Ez dakit norbait ezen enteatu, bino realak erregearen kopa irabazizun. Baizea. Bai? Eta ETBek oso ondo ospatu zuen, edo agian ez. Twitterren behintzat jendea haserre dabil. Ai, nolakoak zaten. Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Eta Euskal Herriko itzulia ere hasi da. Benga Inigo desiatzen zaude kontatu zerbait. Baina hemen gidoian jartzen du zure txirrin espikerra hotx horrekin. Hauts, zoragarri Egia da. horrekin. Primoz Roglic jantzi du itzuliaren lehen elastiko horia, Jumbo Visma taldeko esloveniarra izan da indartsuena Bilbon jokatu den 13,9 kilometro erlojupekoan, Alex Aramburu izan da lehen euskal txirrindularia, 9. postuan eta tonoa gurera ekarrita bigarren kafera, badugu Primoz Roglic entzat kantu bat. Beti, Frantziako turraren kontakizuna naiz erratien egiten ari ginela, hortengo irailean, azken erlojupekoan Roglicek turra galdu eta Tadej Pogačarrek lortu zuen, eta otu zitzaigun Iker Laurobaren kantu honek oso ondo kontatzen zuela galtzaileen historia. Esa pena, esa... Ui, hau ez da. Ui, Iker Lauroba, wow. Irabazle idazten dute historia, baina galtzaileok abesten du. Bueno, listo, nik hemen utzinko nuke, ze bestela itzulia hasieratik bukaeraraino kontatuko digu. Ea ba, albiste gehiago, a ber, Ipar Koreako kirol ministroak gaur zabaldu duenez, herrialdeak ez du parte hartuko udan egitekoak diren Olinpiar Jokoetan. Adirazi dutenez, atletak koronavirusetik babesteko hartu duten neurri hau. Ba, ze albistea proposa, gaurko egunez, 1886an Olinpiar Jokoak berpiztu ziren Atenasen. Izan ere, Teodosio, lehenengoa erromatar enperadoreak, 1500 urte lehenago debekatu egin zituen. Aintzinaroan antolatutakoen antzeko ekitaldi batzuk egiteko ideiarekin sortu zituzten Olinpiar Joko modernoak. Nagusiki, Pierre Fred eta Coubertin Bagua frantsesak sustatuta. Ui, esgintze hori, mingainen. Aero modernoko Olinpiar Jokoen lehen edizioa Atenasen egin zen, bai, Greziako hiriburuan 1886ko apirilaren 6tik aurrera. Ekitaldi hartatik 4 urtean behin egin dira munduko hainbat hiritan eta salbuespen bakarrak 1916an, 1940an eta 1944ko edizioetan izan dira. Lehen eta bigarren mundu gerren ondorioz eta 12 herrialdek parte hartu zuten lehen edizio hartan. Ba, ez da kirola, baino badago beste ekitaldi bat, hau ere telebistan ikusi daitekeena, mundu guztitik ikusten dena, audientzia maila izugarrek dituna, herrialde askok parte hartzen dutena. Baina, esan dezu badagola? Bai. Badago edo... Badago. Ke, ze? Txarra. Zer? Nik ulertu txistea. Zuk bakarrik. Baina utziko diazu esaten zerta zainitzan? Nik bakit, Eurovision. Hoi da! Gaurko egunez, 1974an abataldeak Eurovision irabazi zuen, Waterloo abestiarekin.
Eta txiste lortu zezuen arren, esango dizu, sortu zenetik urtero ospatu dela, 2020 urtean izan ezik, koronavirusa zela eta bertan bera utzi zuten musika jaialdia. Hala ere, Eurovision zalek eduki dute beraien dosia, Netflixek Eurovisionen oinarritutako filma estrenatu zuelako iaz. Will Ferrell eta Rachel McAdams ziren protagonistak. Islandiako abeslariak dira biak eta beraien ametsa Eurovision jaialdian parte hartzea da. All I needed was to get away, just to realize that I was meant to stay. Where the mountains sing through the screams of seagulls, where the whales can't live 'cause the gentle people. Eta olatu aparrean dugu Goiuri ez izarandia dagoeneko. Badakizu zeinen antza dauken nola iken dunen, ez? Marijaia. Total. Bueno, baina utzi dazu kontatzen Eurovisionen pelikula honi buruz pixka bat. Komedia bada eta trailerrak ez du itxura oso ona, baina entretenigarria da. Gainera Eurovisioneko abeslari asko agertzen dira. Musikaren munduari erreferentzia asko egiten zaizkio. Eta momentu batean behaiek esaten dute Simon eta Garfunkel bezalakoak direla. Bai? Opa, lotura biztan. Epe! Gaurko egunez, 1968an ezagutu genuen Simon Garfunkelek Mrs. Robinson abestia. The Graduate filmerako egin zutena. Abestiak, ia filmak baino arrakasta handiagoa lortu zuen. Abestitzarra. And here's to you, Mrs. Robinson. Jesus loves you more than you will know. Whoa, whoa, whoa. God bless you, please, Mrs. Robinson. Heaven holds a place for those who pray. Entzule batek dio, ea noiz bigarren kafe koreografia iritsiko da orain. Bagoaz. Baina, aizue, jaiotzetaz ez dugu zera ipatu behar, alegia gaur ez ditugu kandelak piztu behar. Bueno, gaurko egunez jaio zen Leonora Carrington, artista surrealista eta idazlea izan zen. Naiz eta Ingalaterrako izan jaiotzez, bere bizitza helduaren zati handi bat Mexiko hirian egin zuen. Hiri horretan Mexikoko emakumeen askapen mugimendua fundatu zen. Idazle gisa bere testuak euskaraz disfrutatzeko aukerare badaukagu Joseba Sarrenandia eta Michel Sarasketak egindako itzulpenei esker, berak esan omen zuen honakoa. Mirestea, gaitzestea bezala, arrazoi txarren gainean eraiki ohi da. Eta gu gaur miresmenari buruz hitz egingo dugu. Stendhal sindromea izango dugu izpide, baina ez dizuegu gehiago kontatuko. Eta ezin dugu juergaskoik egin, bino urte berriko ospakizun gehiago aipatuko ditugu. Koxi fatxai. Oh! Gobatzen zeate, Bai. Maiten ez dakizu badakizun? Ostitako harin dela gutxi arte mendik jatitu. Bai. Bai. Urte berrian txinatarrez? Hoi da, urte berri txinatarreko itura batzuk kontatu nituen, eta gaur beste herrialde batzutera joko dut. Baina hoi lehenago abisatu behar da, ez geha dotore jantzi. Bueno, lasai, ze beti zaete dotore? Ai, eskerrik asko. Eta emakume esploratzaileen inguruan ere hariko gara. Ida Pfeiffer, Lisa Barbier, Alexandrine Tine eta Florence von Sass izenak ezagutzen dituzue. Zumalakarregi museoko Eider Arruti Sánchezekin hitz egingo dugu eta antolatu duten ekimena zalduko digu. Eta Paulo Ormatxerekin hitz egingo dugu, Kresala zineklubaren inguruan hariko gara berarekin gainera, espia bat bidali dugu zineklubera, gure Ainhoa Marzol. Ze egunetan bizi garen asmatzeko gai bazara, emaio zoineo. Wow, ze galdera zaila. Bai, goiurik ez egin. Ez egin segunetan bizi ginen. Bigarren kafearen entzuleok apirilak 6 ditu gaur eta asteartea da animo oporrak izan dituzuenok bueltarekin eta gozatu oporretan zaretenok, baina bigarren kafea edozein egoeratan egoki. Zuekin, ez da egito porra hondirik egin duen, baina txakolina gozatzen ibili dela badakigu. Maitena Salinas Beiztegi, Arratsaldeon! Arratsaldeon Euskal Herria eta txakolin zaleak ere. Ez
Ez digu kontatu gehiegi zertan ibili den, mino... Nola gustatzen zaiten bere mino hori. Amaia Resende Giloz, arratsaldean. Kaixo. Ondo ibilizea? Bai, gaizki ez. Gaizki ez, baina ondo. Olato aparrean ikusi du dagoeneko, beraz ondo arituko zen, opor giro hauetan, Goiuri Ezei Zarandi, arratsaldean. Zenbat eskantxatuten zu ikusi gabe inoa. Zen necesidade. Ba, izketan ari zaizuen hau eta Goiuriri azken egunetan ez ikusteak pakea eman diona Inigo Asensio Elurbide, naiz. 184 gaur bigarren kafeak apiriak 6 arratsaleko 4 eta 10 minutu eta hemen prestuekin gozatzeko ongitorri guztioi bigarren kafera. Eta 4 eta 10 abiatzeko eta gaurko saioa abiatzeko ezin kantu egokiagorik topatu hau baino. Bai, eski isiltasuna baino goza darrabarik ez dago. Play. Ez du nahi. Bakizu triangulo baten hola irudia. Lotan egongo bariz. Triangulo bat lotan bezala. Hoi da, bai? Horri eman behar diozu. Ez du nahi eta ez badu nahi, ez diogu zer egingo, ez da zer gertatzen. Horren ez du jakin goze kanta. Ja, nik Bai. prestan kuriosidad. Goiurik Goiurik abestingo digu. Nik ez dut abestuko, baina azalduko dizuegu. Bai, entzungo dugu. Bale. Azalpena eman Goiuri baina. Apirilaren 4ean, 2008ko apirilaren 4ean, Haute hiltzen, Haute abeslaria eta artista. Eta 4ean ez genuen saiorik egin, baina gaur 6 da eta, bueno, pixkat berandu bada ere. Gaur gure omenalditxoa mendik eta besti honek las 4:10 izena du. Eta gutxi gara bera 4 eta 10 dira, beraz, oso aprobosa. Parecían de papel. Nik daukat oroitzapena Haute hiltzanekoa konfinamentuko lehen egun triste edo lehen nola konfinamentu abiatu zen eta hasieran bai jakin bai ze gertatuko zen, batzuk gustu puntuat egin hartu genuen, nik hau kontatu dut behin baino gehiagotan. Hasi ziren gauzak pixkatola okertzen, baina oraindik hor ginean eta bapatean Haute hiltzan eta izan zen como, wow, Haute hilda eta hementxe bakoitza beretxean. Eta Haute zalea balin mazara eta Hautek zure bizitzan puntu bat izan badu, hola, horitzapen hori daukat, pianoan Haute jotzen aritu nintzala etxean, pixkatola triste xamar, naiz eta espaldi gaixo zegoen, eta orduzki hoztik urteetan jo pasa dauneko. ¿O prefieres que te pida ya el café? Cuéntame cómo te encuentras, aunque sé que me responderás muy bien. Esta foto es muy fea. Eta gu maite duten tarteari heldu behar diogu. Prestatu aldituzue maite dutak. Oporretan aztuta ibilizarete. Nik Amaia, abiatu bat zure maite dutarekin. Ara, betini. Ba, dator oso ondo gaurko egunakin, izan ere, astegun hontan, edo, bueno, oporre egun hauetan, eukidugu aguraldi oso polita. Bai. Eguzkia, bueno, politan eretat. Eguzkia, beroa, eta gaur esnatu geha, eta euria, lurra guztia, eta horrekin gogoratu naiz, udarako ekaitzetan, ze petrikor usaia dagoen. Oi, bai. Itzegin genuen horren inguruan, Bai. petrikor. Bai. Nire maite dut bat izan zen. Bai! Duela hilabete pila. Ba, bira, Bai. ba, neria gaurkoa. Eta gogoratu naiz, ze maite dut izugarri, usaia, bai, ez dakit, sortzen den giroa, askotan tokatzen zait Nafarroan dakagun herrian egotea, eta petrikorra egotea. Beraz, gaur gogoratu naiz, eta esan dut, nire gaurko maite duta, eta gero ere Ludoviko Inaudik ere baduela abesti bat, petrikor izenekoa, dela nire Ludovikoren abestiri gogokoena, orduan, gaur izan da, bai, gaur petrikor. Beraz, hoxe, nire maite duta. Oh.
Biz. I Don. enekin bestela enun esango, edo aipatuko Ez, baina ondo dago. ikaragarri gustatzen zait, begira, ez da nire maite duta berez, baina maite dut besteek baita maite Bai. dutenen gauza bera. Ze horrek nolabait ere, ez, elkartzen Lotura, zaitu, bai. edo lotura sortzen du. Bai. Ni botako alden ere maite duta Bai. orain. Bai, entzulik jarale badituzte, ontxe Bai, esan bai, digute A ber. badauzkatela, baina ez digu kontatu zein den bere maite dut arkakusok esaterako. A ber, Bai da. arkakuso, super Bueno, zuk maite idatzi. duta. Zuk idatzi eta bitartan maitena Vale, kontatuko venga. dugu berea. Ni egun hauetan ere aprobetxatu dut, pelikula eta dokumental politxak eta onak ikusteko. Eta dokumental horietako bat izan da Tina. Ui. Turnerren You might dokumentala. like to hear something from us. Nice. And easy. There's just one thing. You see, we never, ever do nothing. Anna Mae Bullock, Tina Turner, ezaguna bezala dena, dokumental bat plazaratu berri du. Eta ni oso txikitatik, bazalea izan naiz, 6 urte neuzkenean, bere imitatzen nuen, Tina Turner. Berak duen indarra, energia, eta hain ederra da, hain boteretsua, emakume honek gainera ere tratu txarra jasaz zituen, pairatu zituen, Ike Turnerren eskutik, eta hortik ateratzea lortu zuen, eta ez atera bakarrik, baizik eta bere edertasun eta magia eta guztia, ez, elkar banatu zuen munduarekin, gaur arte. Beraz, Tina, maite zaitut, bizike maite zaitut, eta poza da zure bizitza gaur egun nolako dokumental puskarekin, gozatzea. And I never lost 1 minute of sleeping, worried about the way that things might have been. Big wheel keep on turning. Zina zure maite dutago, Juri? Nire maite duta Gidoia Gomendioa. Ui. Justo jaiegun hauen aurretik hasi nintzen liburu bat irakurtzen eta jaiegun hauetan aprobetxatu dut, liburua amaitzeko eta agian entzun didazue, aurreko astean aritu nintzen pixka bigarren kafeko lankidei gomendatzen liburua eta da La Mujer Helada. Ani Ernaus idazlaren La Mujer Helada. Bertan esateu lehengo emakumeen bizitzak gauza asko kontatzea ditu, baina ondorietako bat da lehengo gure amonen garaiko emakumen bizitzak 2 urte iraute zitula. Ikasketak bukatu eta ezkondu aurreko tarte hori. Orokorrean izaten ziala 2 urte, eta 2 urte horiek ziela, behaien bizitzaren iraupena 2 urte horiek ziela, eta horregatik gure amonek, eta ezakitzu hori pasatzen zaizuen, baina nahi nire amonakin pasatzen ziteiten, behin eta berriz kontatzen ziten, garai horiek nola itxona ezautuzun, eta beti historioak ziren, 2 urteko tarte hortako historioak, nola ezautuzun, edo nola zizian elkarrekin, ezkontzeko asunto nola izan zen, eta Ani Ernausek esaten duna da liburu honetan, noski, nola ez dute behin da berriz errepikatuko hori, behaien bizitzak 2 urte horiek iraun balin baditu. Eta oso interesgarria da liburua, así que... Markatu. Ze hona, eta ze kontzeptu interesgarria. Bai. Hortan Maite hausnarketa dut eta egiteko. gomendioa. Apai. I'm gonna keep on burning, rolling, rolling, rolling on the river. Say we're rolling, rolling. Venga, banik ingot zurearen aritik beste maite dute Sasi familiar eta Sasi gomendio. Vale. Nik maite ditut nire ilobak eta maite ditut asko trenak. Hoi behin baino gehiotan kontatuko nizen. Eta horreko larun batean, aukinen aukera, eurekin Azpeitiako trenaren museora hurbiltzeko eta bertan martxan jartzuten tren zahar horretan aritzeko, eta eurak flipatzen zutela ikusteko eta analogikoan flipatzen zutela ikusteko, ez? Pantalla bat aurpegi aurrean jarri gabe ere, egurrezko tren zahar batekin txundituta egon zintezkela ikusteko. Baina bai da egia, tren zahar guztiek ikusita, egon zela bagoi bat berezik itxunditu zituena. Eta zen, gaur egun Bilboko metro dena. Esan, ze gaztetxak zaten. Bida osaba, bida, eta ni baina metro bagoi bada, gaur egungoa, horrek antzeuden tren zaharrak eta gauza zoragarriak eta. Baina tira, gomendioa Azpeitiako trenaren museora hurbiltzaitezte. Borobila eta ederra. If you come down to the river, I bet you're gonna find some people who live, and you don't have to worry if you got no money. People on the
Eta gu jarraitu behar dugu museo giroan eta tren giroan ere, bai, hasieran ez duzu ulertuko zergatik trenarena, baina gero ulertuko duzue. Oso tren zale gara hemen, oso museo zale gara. Bereziki. Eta oso atzera begiratu zaleak ere, bai. Batez ere, historia batzutan berridatzi edo beste kodigo batzutan kontatu beharra badagolako, ez da maitena? Bereziki hori gustatzen zaigu, berridaztea. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Momentu bat egon zen historian non mapak zuri zeuden eta Europarrik etzen lurralde exotikoetatik pasa. 19. mendearen erdialdean, kolonialismoaren eta imperialismoaren pentsamoldearekin lurralde ez ezagunak zeharkatzen hasi ziren eta begi hoiekin ulertu eta berrikusi behar ditugu haien historiak. Esploratzaileak izan ziren euren oinekin mapa hauek marraztu zituztenak. Baita idatzi zutzi ere euren esperientzi eta abenturak. Ziur aski esploratzaile hitza aipatu dudanean, agian zuen irudimenean gizon bat ikusi duzuen. Haiek izan baitziren hau egiteko aukera eta baimena izaten zuten bakarrak. Eta hori goraipatu izan dute beti historialari gizonek. Historiako zati handi bat euren pertzepziotik iritsi baitzaigu irudimen kolektibo konkretu bat eraikiz. Baina egon ziren emakumeak ere. Abentura hauen arriskuez gain, gizartearen oniritzirik gabe, aurrerago mapetan azalduko ez ziren bideak ere iriki zituztenak. Orduan, emakumeak gizonak baino gaitasun gutxiagoko gizakiak zirela ulertzen zen. Etzen edonolako adorea erakutsi behar, orduko gizarteari aurre egin eta barruko senak esaten zizunari eusteko. Akaso lurralde misteriotsuetako ostotza itxiko basoak baino beldurgarriagoa zen emakumeentzako eguneroko normaltasun ezbidezko hori. Mila 1960 urtean, Le Tour du Monde aldizkariak 4 emakume esploratzaileen kontakizunak jaso zituen. Eta horri esker gaur egun gurean izango ditugu Ida Pfeiffer, Lisa Barbier, Alexandrine Tine eta Florence Bonsas esploratzaileen historiak. Bestelako errealitate baten protagonistak izanik, beste ikuspegi bat ere bazutela agerian gelditu zen. Eta horren inguruan solasteko gurean dugu Eider Arruti Sánchez, Zumalakarregi Museoko Hezkuntza eta Komunikazio arduraduna, bertan baitute egun 19. mendeko esploratzaileen erakusketa. Arratsaldeon, Eider. Ongi etorri. Ui, barkatu Eider, nik itxi duzure mikro, Arratsaldeon, Eider, orain bai, ongi etorri. Arratsaldeon. Orain bai, arratsaldeon, bai hoixe. Zer modu zaude? Ondo. Horretatik Bueno, asteleen raro honi buelta emango diogu. Bueno, nonde jaiotzen zaizuela emakume abenturazale eta esploratzaileen inguruan eduki digitalak sortzeko aukera? Zezuek duzuen erakusketan ez daude zehazkian bertan, azalduta, euren bizietza eta istorioak, baina bai berezi batzuk sortu dituzuela euren inguruan, ala? Bai, une honetan, une honetan museoan dugun erakusketa da 19. mendeko esplorazioen ingurukoa, eta bertan bai daude pertsonaian bat edo beste, baina ez da zehazki emakumeetan zentratua da erakusketa bat.
Eta, martxoan 8 egunean, esan genuen, aukera perfektua da, han hemenka topatu ditugun emakume hauei, nolapait, altavoz modun edo edukia sortu, eta nolapait aurkezteko, ez? Antxik komentatu dezuen modun, baina urte bete daño gehiago garo da konfinamentua eta guzti hau izan deunetik, eta horra ginen gu eduki virtualakin ez, eta, bideoak, audioak, eta holako gauzak ez. Eta esan genuen, bitu ze politia hau, podcast bat edo egin, audio bat edo sortu, eta nolapait zerbait erresa zabaltzeko eta jendeak entzuna izateko. Eta benetan interesgarria atera zen formatua edo izan zen, eta bali izan zigun erakusteko nola benetan arraroak zian, arribitxi batzuk dian emakumeak bat zeuden garai hortan mundua esploratzen, eta gaina zen nolako emakumeak. Hori da, eta horren inguruan hitz egingo dugu orain, ze izenak esan bakarrik ez, ezagutu ere egin behar ditugu, ezta? Hasi gaitezen Ida Pfeifferrekin. Nor zen Ida Pfeiffer, Eider? Ida Pfeiffer izan zen emakume bat, bere bizi osoan zehar amesten zuna bidaiatzeakin. Berak nahi zuen bidaiatu eta mundua ezagutu. Baina, esan dugun moduan, 19. mendean emakume izatea ez da batere erresa, eta kasu honetan beak itxaron berri izan zuen, bere seme-alabak handitu arte eta beak 45 urteko alargun bat izan arte, bidaiatzen hasteko. Saldu zituen, pertenentzi gutxi horiek edo, eta mundua bidaiatzen eta mundua ezagutzen hasi zen. Sekulako emakume trebea zen eta kasi sosi gabe ezagutzen jendean etxetan lotan geldituz. Gaur egun motxilero bezala ezagutuko genuken modun bidaiatuz urutatu zuen mundua ez behin, baizik eta 2 aldiz. Orduan, emakume honekin dako lorpenak izugarriak kontuan edukita garai hontan hain ezagun diren esploratzaileek edo gaur egun hain ezagun diren gizonezko esploratzaile horiek baita sekulako espedizioak egiten zituztela eta berriz bea bakarrekan ibiltzen zala munduan zehar. Sekulako tribu, basati eta kultura garai hortan benetan ez ezagunak zian kulturetan barneratu zen, integratu zen eta behekin konbibitu zuen. Eta ez bakarrik, bertako jendeak bere etxean hartu zuen, beak bere bidaiakin aurra segi, eta mundua ezagutzen segi alizateko. Entzule batek diemen dijo, ze crack Ida, couchsurfinga eginez bere garaian. Hortan ere aurrekari. Bai. Gaina, bere lehenengo bidaian emakume bat ez ezaguna zen, eta badakigu bigarren bidairakoia izan titula, geografia ikastetxetan eta nolabait kolaborazio batzuk edo laguntzak eta babesak. Baina harrigarriena da nola lortu zuen bidaia osatzea, beak bere kaxa bakarrik, ez? Bai, gainera Berlin eta Parisko elkarte geografikoetan onartutako lehen emakume izan zen. Kolaborazioak bakarrik eginez, baizik eta bera aurkitu zuen bere tokia. Ez zela bat ere errasia izango pentsatzen dut momentu horretan. Bai, erabat gizarte matxista baten aurrena izango gainateke eta modu hontako entitatetan honik eta gehiago ez. Baina beak lortu zituen leku ez ezagun horiek bisitatzeko aukera horiek gai izan zian garai hortako geografo elkarteak beak baita ze garrantzi eta ze balio zuen ikusi eta nolapait neska honek baita bere taldean hartu eta indako lanak baita ere segurunik zukutzeko, ez? Eta hau zion Ida Pfeifferrek A Woman's Journey Round the Worlden. Ontzia, Mumbaitik basorarakoa jendez gainezka zegoen, esaldiaren hitzez-hitzezko zentzuan. Olde guzti uria untzian sartu zenean, ez zegoen leku bakar bat ere. Batetik bestera joan alizateko, kutxa eta baulen gainetik ibili bertzinen, bidaiarien buru edo oinen gainetik ez ibiltzea zainduz. Egoera larrietan begirada batez nagoen leku aztertu eta zalaparta hartz babesteko inork ikusi ez duen txokoa aurkitzea ohikoa dut. Bilan ebilena aurkitu nuen, eta bidaiari guztien artean zoriontsuena izan nintzen. Ontzigainaren popako jangelaren mai azpia hautatu nuen. Bertan kokatu nintzen, berokia zoruan jarri eta eroso egon nintzen,
eskuak, oinak edota burua zapalduko zidaten beldurri gabe. Goazen ba orain Lisa Barbier Kristianiren inguruan hitz egitera Ider. Bueno, Lisa Barbier paristarra zen, akume oso interesgarria gaita musikaria zalako, eta kasu honetan etzan biolontxelista normal bat esango dutuna, baizik eta bidaiaria zen, eta zenolako bidaiaria ez. Ibili zen Europan zehar, Ingalaterran, Alemanian, Austrian, Danimarkan, eta bueno, gurutzatu zuen Europan goralde osoa, eta seguruenik gutako asko sekula zapaldu ez ditugun lurralde izugarri gogor eta bortitzak gurutzatu behar izan zituen, garai hortan gaina bidaiatzeko zeon modu bakarrean, ez? Gurdiakin, treneoan, eta bueno, altzan modun elur eta sekulako haize eta klima gogorrek gurutzatuz. Benetan, garrantzitsua edo, bueno, aldarrikatzeko modukoa da, nola garai hortan emakume gazte, gaina ikusten da, bueno, ederra zala, eta musikaria zen pertsona batek nola gai izan zen, garai hortan nolabait basatitzat jotzen zian tribu edo kultura berri hauen artean musika jo, eta inungo arriskurik edo inungo arazio gabe integratu eta begien artean gaina famatu egiteko ez. Esaten da, beak musika jotzen zunen basatiak edo lasaitzen ziala. Eta benetan doragarria jakitia gaur egun guretzat erabat arraroak bitxiak edo ezaguna dian kultura horietan ze ondo integratu zen emakume hau eta nola, bueno, bere musika zabaldu zuen Europan zehar ez. Baita, kasu honetan bere bidaian eta seguruenik kliman ondorioz gaixotu zen eta kasu honetan etzan bidaian amaieraino iritsi edo bueno, bere bidaia amaitzea behartua ikusi zen Siberian. Kolera izurreteak harrapatu zulako beha baita, garai hortan oso zabaldua zeona, eta bertan amaitu zulako bere bizitza ez. 20.000 kilometro musika bidelagun izanik. Emakume hauek gainera, orain arte ezagutu ditugun biak eta datozenak ere, begirune berezi bat azaldu zuten euren bidaietan topatzen ziren indigenekin, ez da? Lurraldeko bertako jendearekin. Hori amankomunean dute. Bai, nik uste dut, hau dela, seguruenik emakume izateagatik baita ez. Emakume izate horrek garai honetako gizartean bigarren plano batean zituzten, eta garai hortan egiten ziren espedizioak zian ikuspegi nolabait kolonista batetik ez, gu eta besteak. Eta beti izango da nolabait paternalista edo ikuspegi edo begirada hori. Kasu honetan emakume hauek baita nolabait behaien ikuspegitikan edo gertukotasun batetikan begiratuko zieten munduan zehar edozein lekuta bilatzen zuten hauetako nik uste edozein emakume. Eta horrek dudai gabe, seguruenik emango du ikuspegi humanistago bat, eta bueno, beste pertsonaian kasuan ikusiko dugu modun, ez bakarrikoi baita behaien eskubiden alde borrokatzeko grina baita piztuko honek. Ba bere gutun batetik jasotatuko testigantza entzungo dugu. Laura Araundik gora ibai zeharkatu ditut, txikiak, ertainak, ala handiak. Bide guztia briskan, trineoan, gurdian, eskuean, zaldiez, elurroreinez, ala zakurrez arrastaka. Batzutan oinez, gehienetan zaldiz. Ibaietan ehundaka legoa nabigatu ditut, eta 50 egun baina gehiago itsas barean. Kamolkoek, kirgisek, kosakoek, ostiakoek, txinatarrek, tungusek eta sahalingo basatiek ondo hartu ninduten. Nire biolontxeloa beste artistarik jo ez zuen lekutan jo nuen. Hori da nire ausarkeriazko enpresa. Eta urrengo ere ausarta dugu Alexandrin Tine. Zer kontakutuko diguzu bere inguruan, Ider?
Kasu honetan, ikusi du lehenengo pertsonaia ez dela nolabait pertsona humila edo normala, bigarrena izango litzateke ikasketak edukitzeko aukera izan zuen emakume bat, eta bere musikaz biziz edo bere musika zabalduz begiratu zuna, ez? Kasu honetan, Tina izango da familia aberats bateko alaba, eta bai bidaiatzen zutena, baina kasu honetan sekulako espedizioekin. Hau da, guk 19. mendeko espedizio bat imaginatzen dugunen, pentsa diala gurdiak eta gurdiak eta gurdiak eta 100 pertsona beraien gauzak eramanez. Beti esaten da, kasu honetan asko pekatzen zutela edo gehiegikeriakin. Hau da, behaiek zian pertsona ondo kokatuak, ohituak zeudena behien kafea, behien gauzatxoak hartzea ez, eta ez bidaiari izateetetik alde batea utziko zituzten gauza hauek. Justu kontrakoa. Dena gainean eramango zuten, eta gainea beteko zituzten behaien maletak, bidaiatuko zuten leku horietako pertsona garrantzitsuei egiteko opariekin. Hau da, dirua leku guztatik eta objektua leku guztatik. Honek atentzioa izan zuen, eta kasu honetan Alexandrinek pairatuko du nolabait arazoa honek ekarriko diona, ez? Alexandrinek hasiera batean bidaiatuko du bere familiakin, bere ama baita eramango du bere bidaieta, eta nolabait ezkontza adinean edo zegonean erabakizun ez zula jo nahi ezagunak zian lekuta, baizik eta esplorazio bidai bat nahi zula egin. Eta, bere amak betiko lez jarraituzun, eta kasu honetan bera eta bere bilaguntzaile baita eraman zituzten. 4 emakume hauek, itsasontzi batean sartu, eta Nilo ibaian zehar espedizio bat itea juntzian. Garai hortan, esploratzaile bai gizonezko bai emakumek, nahiko, interesatuak zeuden Nilo ibai horren hasiera puntua zein zen jakiten, ez? Ohandikan ez zeuden ziur, eta bazian talde ezberdinak horren bila juten zianak. Kasu honetan, espedizio hau komplikatu zen, eta, ikusi zuten bizitza amaitu zitzaiela azken finean bere ama eta baita bere laguntzailek zian beste 2 emakume gaztei, eta Alexandrin itzuli berri izan zen beste 3 gorpuekin. Baina naiz eta beak nolabait ez lortu espero zuen hori, etzan fin edo motx gelitu eta bidaiatzen jarraitu zuen. Kasu honetan, bidaiatzen jarraitu zuen, ohandik eta handiagoko eta ikusgarri gozian espedizioak antolatuz. Honek zekarri zuen, bide lapurrentzat oso tentagarria izan zen aukera, ez? Eta hola amaitu zuen Alexandrinek sakeatuta edo bere bizian azkenengo egunak amaitu zituen. Alexandrinek hau zioen. Hemen, Binka mendietan, Kartun hegoaldean, ikusi dut lehen aldiz esklabo salerosketa. Sekula ez nintzen honela harritu eta hainbeste ikaratu. Mundu guztiak bezala entzuna nuen. Esklabo karabanen deskribapen asko irakurriak nituen, baina ez nuen trafikatzaileen ankerkeri eta zinismoa ezagutzen. Beltz eztari, herri eraso eta erreketa bile eta aurkitzen duten guztia suntsitzen duten eta ehunaka beltz eramaten dituzten sasi zaintzaileak dituzte. Arabiar eta Europar trafikatzaile horiek. Ibai ertzak orban beltz handiez estalita daude. Inguratu nintzenean, bata bestearen kontra zapaldutako beltzez osatutako oldea ikusi nuen. Delatatzeko errezago izan zitezen. Denak biluzik zeuden eta gizunek mugitu ezina izateraino pixatzen zuten abeskas lotuta zituzten. Azkeneko kasu honetan kontutan izanik, Alexandrine, boterea ez dakit bazuen, baino dirua bazuen bai, eta hitz hauek entzunda, berak honen inguruan zerbait egitera animatu zen, hau da bere testigantza
eraginkortasuna edo mugimendu bat sortu zuen bere inguruan, honekiko, esklabutzarekiko, edo bertan idatzitako hitz batzuk besterik ez dira? Kasu honetan, emakumeek badakigu, nolabait lehen komentatu duna ez bazula beste sensibilitate bat garai hortako gizonezkoak ikusten zuten berdin hori ikusi eta gizonak ez bezala, berak bai, nolabait salaketa bat edo beste epai mota bat egiteko eta bai idatzen zuen horren inguruan, baina ikusten den moduan bere bizia oso azkarra amaitu zen. Ez zuen izan aukera gauza handiek egiteko. Egiptoko bidaia honetan ikusi zuen bere bizitzan lehen aldiz esklabutza eta ez salerosketa baizik eta bizitza normalak diren familia hauek nola harrapatzen zituzten, nola bereganatzen zituzten, eta iruditan ikusi duen moduan nola animalia moduan lotuta eramaten zituzten, ez? Horrek bereziki eragin zion tineri. Baina, bidaia honetan esan duen modun, erabat lazgarri izan zen modu baten amaitu zen, bere familia gaixotasunez hiltzalako, itzuli behar izan zen, eta ondoren itzuli ordez berriz Egiptora edo Afrika juntzan eta beste bidai batekin ekin zion bidai hori etzun amaitu, kasu honetan tuarejak harrapatu zutelako eta esan duen moduan sakeatu zutelako bere esplorazio handi hau, baina bai badaude beste emakume batzuk, eta hori izango da kasu honetan ekarriko deun azkena, eta Florence Bonsas izeneko beste esploratzaile honek bai entzun borroka, eta ez gaina dauzin moduta, kasu honetan esklabutzan aurka. Kontatu iguzu, nola egin zuen, hori nola lortu zuen, nor zen, nondik zetorren, eta nola lortu zuen guzti hori? Benetan interesgarria da emakume hau Transilvanian jaio zen, eta berezia da bere bizitza, ze Transilvaniako altxamendu hauetan, famili noblekoa izan eta familia guztia akabatu zuten. Garai hortan zuten, mugimendu horietan ez. Eta zer gertatuko da, nolapait beste bidaiaria zen eta dagoeneko ezaguna zen Baker esploratzaileak topatuko du esklabu salerosketa egiten zuen. Emakume zurien esklabu salerosketa egiten zuen gizon baten etxean. Ez? Orduan, erosiko du Florence bere ganatuko du. Hasiera baten beha izango da, behai nolapait konpainia edo egingo dion esklabua, eta maituko du berakin maite minduz, maituko du, berakin ezkonduz eta guzti. Zorionez, baditugu gutunak, eta ikusiko duzu gero, nola benetan sekulako garrantzia ematen zion Samuel Baker honek, esploratzaile gizonezko honek, bere emazte izaten amaituntzun emakume honi, benetan auzo hartazalako hizkuntza ezberdin asko dominatzen zitulako, eta etzulako inungo momentuan bere gizona atzea uzten, hau da, bere aldamenean joaten zala esplorazio bidaietan. Ikusten duzuen moduan, bai daude irudi izugarri pila sekulako lanak egiten Samuelenak, ez hainbeste kaso honetan Florencenak zoritxarrez, baina imaginatu dezakegu, ze leku exotikotan ibili izan duzan Afrikan zehar ez. Eta, esan bezala, beak pairatu zuen esklabutza bizipen horiei esker, bai zuen sensibilitate bat, honek alde batea utzi ezen izan zuna. Eta kasu honetan, beak eragin izan zion baita Samuel bere gizona ez. Honi esker, behaien bidaia baten itzulera ondoren, lortu zuten nolabait behaiek izatea esklabutzan aurka borroka ingo zuten misioilariak edo, eta itzulizian beste behin Egiptora esklabutzan aurka borrokaita. Eta, oso zail, ze esaten da behien espedizioan bertan bai azaudela nolapait infiltratu batzuk izatez esklabutza sustatzen zuen jendeana, baina bai saiatun zian hori amaitzen Egipton, ez? Eta Florenceen hitzik ez, baino bere bikote Samuel Bakerrek gutun bat bidali zion bere arrebari eta bere hitzak entzuko ditugu.
Bera 130.000 oinez ibili da, batzuetan 16.000 eguneko. Belar erraldoi eta oian trinkoetan barrena. Behin ere etzen igandik oso urrun, bataiaren bihotzeraino munizioak eramanez, azagaiak bere inguruan egan zebiltzan bitartean. Bere laguntzaietako bat alboan hiltzuten, zaldi zaina eta bere zaldi ere bere bistan erori ziren. Segadetan antolatutako herrialde batean, ibilia ginen 7 egunez, elefante bat bera ere ikusgaitz egiten zuten belar erraldoien artean. Proba guzti hauen artean, gaixotasunak zein istripuak ikidin zituen. Nire lehen ministro txiki bezala agertuz, une zail eta arriskutsuenetan, aholku honenak emateko beti prest. Bueno, musika laiago ere eskatuko dut hemendik aurrera, ze sartu ez da epikotasun horretan, eta oso ondo etorri zaigu, orain arte. Lau emakume hauen historioak biziak entzun eta gero, zergatik gaur egun, Eider, oraindik atentzio deitzen digu emakumeen ausardiak. Historian zehar bestelakorik erakutsi ez dugu eta. Ez, kuriosa da nola, olako gauza exotikoak, esan dugu, ze ausartak ziren. Zazu, emakumeak beti izan dira ausartak. Zergatik izan daiteke hori? Bueno, ni baita nire ikuspegitik esan dut. Zoritxarrez, historiak beti emakumeak eskutan utzi gaitu, eta ikusi duzuen moduan, 4 pertsona hauek ekartzeko inber izan dugu saiakera berezi bat, eta ibili behar izan gara hor arrastaka topatu arte hauen inguruko informazioa, hauen espedizioen inguruko informazioa, eta benetan, historian zehar, edozein emakumeekin dako, edozein lorpenen moduan, iskutuan, eta askotan inkluso ikusi duzue, ze pasatzen zen Bakerren kasuan, bere gizonan esplorazioak zidan, ez bereak ez. Orduan, arrazoi nagusiena, historia bera. Historia ezin dutela gizonezko, eta ematen dula, oain arte behintzat, transmisioa esate handi baten gizonezkoak egin dutela. Baina, bueno, kasu honetan, zorionez, badegu sensibilizazio handixamar bat puntu hortan, eta bai saiatzen ja fokoa jartzen emakumeen lan, eta emakumeen lana goraipatzen. Zuek gainera, Zumalakarregi museoan, tailerrak egiten dituzue, esplorazioen inguruan, umeei, gaztei, helarazteko informazio guzti hau. Eta emakumeena ere egin duzue, ez? Ikusita, arrakasta izan duela, eta nola hartzen dute, nola jasotzen dute gazte zein, heldu, ere horrelako informazioa eta horrelako gauzak partekatzen dituzunean? Harrigarria da, zuk esandako modun, nola ez dugun espero, eta arraro egiten zaigun, hain aspalditikan emakumeak iteko aukera edo ze lorpen zituzten edo ze gaitasun zituzten, ez? Zorionez badakagu pedagogia edo egiteko aukera bai museoan eta hasi ginen martxoan 8 baino aldeno, martxoan 8 bezperako asteburu hortan tailerrak eginez, emakume hauek aurkeztu nizkien parte hartu zuten aurrei, eta lehenengo gauza, sekulako farrek ikusita zerropekin ibiltzen zian sabana erdian, ez? Hori pentsatu izan dut, esan dut, zuaiz bat ere ego parakekin ez dago inungo meritorik, baino, hola, horrela ni txikitan hori pasantzen zitzaidan, ez? Jartzen zizuten soineko bat, eta normalen soinekoa bukatzen zuen esaten dizudan tokian. Orduan, horrelako tokietara joan. Bai, soinekoak auskalo zeto egiten, baina maitena zuaiz gainean. Ni zuaiz gainean, seguro. Hori seguro. Baina egia da, ez? Horrek ere parrarazten digu, baino eurentzat ere gainea zailagoa zen. Horretan esploratzaile izatea, pentsatzen dut. Eta gainea, hori baita da, hauei kritika egiteko beste handicap handi bat, ez? Adibidez, ikusi dugu, hau guztitan zarrena, nola zan Ida Pfeiffer ez lehenengo emakume hau. Bere inguruan bilatu duen informazio honetan ikusi dugu, bai zara emakume bat, ez zuna inoiz bere gona kendu, eta ez zuna inoiz bere jazkera klasikoi alde batea utzi naiz eta eozein tributan neon, nolapait, integratuta edo dena dalakua, ez? Eta berdin baita, nolapait bere handi nahi edo berezko posizio edo klase maila hori eutsi nahian bilizan Tinekin, ez, Alexandrinekin. Hauek ez da momentu baten erropa klasiko eta janzkera klasikoiek alde batea utzita ibiliko,
Baina adibidez, Baker, bai galtzetara pasatu zala, eta bai izan zala, bai nolapait gona eta jazkero haiek alde bat utzi eta erosotasunan bila aurra jaitzeko, ez? Koplak aterako zizkioten. Bai. Nolapait, badia kasu gutxi batzuk, ze hoi bai izango liakela, behaiei asko kritikatzeko aitzakia bat, ez, jazkera, beste hainbat gauzen hartan. Segurenik bidaiatzea baita, izango litzatekela zerbait oso gogorra. Kasu hortan, garai horretan bidaiatzea zaila zen, turismoatan existitzen, 19. mende erdialdea sortu zen lehenengo aldiz, edo hasi zen, aisialdia edo sortzen, baina turismoatan existitzen, eta bidaiatzea hauek baizian esplorazio hutzak, ikerketa edo zientzia helburu, eta dudai gabe emakume batek egitea oso arraro zen, eta naizta bat zeuden, oso kritikatuak izango ziela, ziur. Ziur. Eta itzegin dezagun Ormeztiko trenzubiaren inguruan. Inigoen izai dugu horren inguruan hitz egiteko. Gauza, kontaiezu, Eider, ze nork egin zuen, zubi hori, ze gauza, zagit oso garrantzitsua dugu hemendik gertu eta oso jende gutxik jakingo dute ziuraski. Lehenengo gauza, komentatu, behin berrizuna bilela gora eta bera 19. mendeakin, ze Zumalakarregin museoa 19. mendeko historian zentratua dago. Baina, trentzubia perfekta torte zaigu ze justu garai berdinekoa da. Alexander Lavallee arkitektoak diseinatutako zubi bada, eta Alexander Lavallee litzateke Eiffel horregatik ezagutuko duzu, Eiffel diseinatzaile famatu hornek irakaslea, Lavallee, ez? Orduan, ormaizte egin dugu, Parisko Eiffel dorrean irakaslea zan arkitektoak diseinatutako zubia. Osea, que, biztetu bako ez. Hori ziuraski, abertze esaten duten tuitzlariak eta hor ditugunak, baina nik ez nuen ideiarik ere eta behasaindarra naiz. Ui! Lotxa gutxiko pertsona. Nik bai, baino ez da inbeste, jakin nuela. Trentzubia hau, historia honeko trentzubia da, eta zuk esan dezu moduan ez inigo, ze politia trenen museoa izan aztu zait. Bronka botako diatez, behaiekin kontaktu handia dugu, eta itzaldi bat antolatu dugu behaiekin, baina, bueno, bertan ikustea dela zuten, hori da, bai. Uste dut trenbidearen, ez, burnibidearen museoa, ez? Begiratzea, berez, azpeitiko tren museo daitzen diogu, baina Museo del Ferrocarril, burnibidearen museoa. Behaiek dakaten lokomotora moduko lokomotorak etorriko zian hemendik, eta garai baten usteet, bidaia bai antolatu zala museotik lokomotoran ibiltzeko. Ze, karo, trentzubia berek izanen, eta gaina, Madrid eta Parisainoko ibilbide osoarek izan, 19. menden, lokomotoratak zabakarrik, hau da, vaporez mugitzen zian trenak pasatu zian. Imaginatu ze, estampa berezia zen magiko izango litzateken, halako tren bat gurutzatzen entzutea eta ikustea, ez? Bueno, esan behar dugu, familia bisitatzeko museo ere badela Zumalakarregi museoa, ez da Eider, plan politxak egiten dituzuela, tailerrak ere, gaur egun, hori, beintz eta pirilean zehar ere izango duzuela 19. mendeko esploratzaileen inguruko erakusketa, horrela da, ez da? Bai. Bueno, esaten dizuez, justu, prestatu eta terri naiz. Esan da. 19. mendeko esploratzaileen erakusketa aurretiaz museoan egon erakusketa bada, eta kasu honetan guk berreskuratu dugu emakumeen fokua jarri du momentuan, ez? Prestatu genuen informazio digital hau emakumeen inguruan, baina esan bezala goaz martxoatik edo, bi asteburutik behin tailerrak egiten familiantzat esplorazioan inguruan, emakumeen inguruan, eta adibidez, lokomotoran egingo dugu moduan, gaur egin dugu globo aerostatikoen inguruko tailerra. Baita 19. mendeko dialako, baita esploratzeko erabiltzen zialako, eta
bueno, aitzakia politoa dalako, ez? Behin berriz historioa bururakarri, eta, bueno, pedagogia itzeko txikianen artean. Baina, bueno. Aldez aurretiko zita hartu behar dute, berrezkoa da, webgunean sartu behar dira, edo... Familitailarrak egiteko, bai aurrez erreservatu behar dela benoski, baina musea bisitatzeko ez dago erreservatu beharrik, badakagu gaina liburuxka berezi bat, museoko espazio guztiak bisitatuz jolas bidez, eta bueno, galderekin eta modu nolabait divertigarrian familian ezagutzeko museoa, eta ez bakarrekan handiak, baita txikiak, baita ondo pasatzeko eta ikasteko bisita hontan, eta ez da erreserbaik behar. Egiten ezkero aurrez abisatu edo, baina libreki eta gainera aurrak doan. Eskerrik asko, Eider, Arruti Sánchez, Ida Pfeiffer, karri diguzu Lisa Babier Cristiani, Alexandrine Etine eta Florence Bon Sass gurekin pasatu dute arratsaldea, zuri esker, eta, bueno, gu prest edozein ekimen berri duzuela, beti, gustatzen zaigu horrelako gonbidapenak luzatzea, hementxe gaude, eta egunen batean bisita junber. Proposatzen ditugun ekimen horietara animatzen garen horietakoa gara, beraz, edozein egunetan Eider de bisita joango batzai zuen. Kaixo, bideo dei ezagutu ginean, eta... Kafeko famili bisita. Hementxe gongo gara bazai. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eider. Aio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta aurrera goaz, arratsaleko 5 minutu gutxiago, proposamenak eta planak egiten jarraitu behar dugu, baina proposamen honetan gaurko hitzordurako ezingo duzu aukerarik izan, hori aurreratzen dizuegu. Eta atzera begira jarri behar dugu, baina 19. menderaino ezkara joango. 1997 urtera arte edo. Orduantxe, Kresala elkartearen baitan Fernando Mikel Jauregik, Luis Berguak, Juan Berasategik eta besteen beste kastelenetan, modu klandestinon edo Kresala elkartearen egoitzan, pelikulak eta dokumentalak eskaintzen hasi ziren, eta proiektzioien ostean buruzko solasaldiak eta egiten zituzten. Bueno, 1992an Kresala zinekluba sortu zen, bintzat horrela lehen urteetan beraien babesleku izandako egoitza horren izena edo hartuta, naiz eta gero elkartearekin inolako harremanik zizan, eta proiektzioak txandakatzen joan ziren, elkartea, Karmeliten konbentua eta urteetan, zineklubaren egoitza izango zen Kutxak Arrasate kalean zuen aretoaren artean. Baina urren urteetan, gora berasko izan zituen zineklubak, baina beti ere kalitatezko zinema eskaintzen saiatuta 2011 urtea, izan zen zineklubaren baitan agian urte zaienetakoa, orduantxe hasieran sortu zuten kidaiek, euren ibilbidea uzteara bakizutelako eta zinekluba desagertzeari izan zen. Baina, ala ere, Alberto Arizkorreta, Carlos Miñondo eta Juan Miguel Pereak, David Ezkerra eta beste hainbatekin osatutako taldeak zineklubari bizitza berria eman eta saioekin jarraitzea erabaki zuen Kresala zineklubaren izenpean. 2014 urtean akaso mugarria izan genuen Kutxaren egoitza uratzi eta Trueba zinemetara salto eginda zuzenekoak handik eskaintzeko eta aldaketa honekin filmen kopia digitalak eskaintzeko aukera izan da. Eta orduz geroztik, Donosti inguruan direnek, edo zinemazale direnek, friki xamar direnek, guzti esango dugu, gozatu dute, normalean eta covidak hori albidetu duen bitartean, urritik maiatzera arteko programazio horietan. Donostian zinemareto komertzialetan ematen ez diren pelikulak programatzen saiatzen dira, eta beti jatorrizko bertsioan, horrekin ez dago zalantzarik. Eta guk aurrekoan jakin genuen, gure lankide Inoa Marzolek gaur batzuela hitzordu konkretu bat, Txankin Expressen proiektziarekin esan genuen tira. Kresalako lagunekin hartu behar dugu hitzordua eta konta izagutela zer duten eskuartean eta nolako izaten den ari den aurten
bueno, ez dakit urritik maiatzerainokoa izango den, ze hasi bai hortxe urriaren atarian, iraiaren amaieran abiatu zuten, baina badute zer kontatu eta gaur bertan Wong Kar-wairen Chungking Express proiektatuko dute, naiz eta sarrerarik ez dagoen horregatik esan dizuegu, guk proposamena bota dizuegula entzule, baina urrengo hitzorduetarako hasi beharko duzue zuen gorputza astintzen, ze gaurko sarrerarik ez da geratzen, nola eta ez digun kontrakoa esaten Kresala Zineklubeko kide den Paul Ormatxeak. Paul, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Ez da aldaketarik, ez da sarrera gabe jarraitzen dugu. Sarrera gabe, bai. Zeitxun bukatuzean gainea, sarrerak salgai jarri eta urrengo egunean ja agortuzean. Beraz, sarrerari gabe momentuz aforoa eguneko 50 dago, beraz, bueno, pena pixkat, jendea kanpoan geratzea, baina ezin da izu, eta urrengorako, egingo dute hitzordu horrekin bat lehenago. Gu jarri gara, Paul, atzera begira, historiari begira, 60ko hamarkada horretara begira, baina batez ere, zentratuko bagina azken urte hauetan, eta batez ere, aipatu dugu ez, Donostiar edo oso zinemazale ez diren horientzat, nola salduko zenuke zer den Kresala Zinekluba? Nola saltzen daiz gutxitan? Bueno, azkenean, zinema hitz egiteko, kolektiboki pentsatzeko gune bada, ez? Egia esan, niri gehien gustatzen zaitena da familia kutsu bezala daukala. Azkenean, jendea ohituta dago ja etortzera, orduan, gero sortzen den solasaldi hori, azkenean lagun arteko solasaldi bat bezala da. Beraz, batzuk elkartzen dira, elkartean afaltzeko, beste batzuk ez dakit kuadrilan futbol partidoak ikusteko, eta errageko finalak eta bestelakoak, eta zuek berriz eta zuen ingurukoak elkartzen zarete Chungking Express bezalako pelikulak ikusteko? Hori da, astero, antxe gaude, eta badaude batzuk asteartero, orain asteartean gabiltza, leheno astelenetan izan zintzen, asteartero etortzen dinenak, gero badaude beste batzuk, segun ze pelikula dan, bai, bestela ez. Baina, juntatzen gara, arratsaldeko asa, eta oso ondo egia esan. Denetarik izaten da, zinemagile europearrak, izan daiteke Fellini bezalako zinema zuzendari ezagunago bat, edo adibidez, Kenji Mizoguchirekin abiatu zenuten aurten iraiaren 29an, okerezpa naiz, La Emperatriz Yang Fei edo ahoskatzen den bezala, baina zine mota oso ezberdinek daukate tokia zuenean, pelikula zaharretara, atzera begirakoak egiten dituzue, baina azken urtetakoetara ere bai, ez da horrela, ez dakit muga zehatzik edo irizpide zehatzik, Kresalan topatuko duguna zehazteko, ez da? Egia esan, ari bat badaukagu, normalean fijatzen gara ze pelikula ez diren estrenatzen hemen, esango nuke pelikula berriak, ez? Eta interesatzen balimazetzigu, ekartzen ditugu. Baina, ez gara azten inoiz, zinemaren historiaz, da orduan, badaude pelikulak, noizean behin gustatzen daigula, jendeari ikusteraztea, edo berri ikusteraztea, askok ikusita dauztate, baina, pantalla handian ikustea berriro, beti izaten da erakargarria. Eta zuzendari eta zinema hildo horien artean, Wong Kar-wai bada, ez dakit, zuentzate erreferente bade, baina behintzat eskaini diozu, ez, aurtengo zinema proiektzioetan tarte berezi bat, eta haren inguruan atzera begira jartzeko aukera izan duzu, behin baino gehiagotan? Aurten, abenduan egintzan areto komertzialetan bere pelikula fumatuaren Indemuz por los pelikularen berrestrenaldi bat, eta gero, eta horri lotuta, iruditzen zaigun zendaria merezizula, ez? Bere pelikulak berreskuratzea eta pantalla handian ikustea, estetikoki oso erakargarria da. Beraz, esan genuen zergatik ez, 6 pelikula hartu genitun, eta urtarrilean hasita, ekainera bitatzean, hilabetean bat ikusial izango da.
Azken proiekzioetan martxoaren 23an egin zenuten Days of Being Wild, 1980ko filmaren proiekzioa, eta gaur aipatu dugu dagoeneko sarrerarik ez dagoela, baina Chunkin Express emitituko duzue, proiektatuko duzue, oraindik beste bi geratuko dira beraz, ekainera bitartean, zelenagotik ere aurreratu zen ituzen zuzendari hongkoniarraren beste bi izenburu, ez da? Hori da. Gaur Chunkin Express daukagu, agian bere lehenengo pelikula famatua izan zana edo, kultuzko pelikula bihurtu dana, eta geldituko zaizkigu maiatzerako Fallen Angels, eta ekainerako Happy Together. Gogoratuko zarete, behintzat Goiuri ez dakit Amaia gurekin zen oraindik, eta astelenetan izaten denez maitena etzen izango, baina In the Mood for Love, Ainhoa Marzol, gure kolaboratzaileak ekarri zuela, bueno, hau, must bat da, berak izango luken bezala, hau ikusi beharreko filma da, 20 urte beranduago zinemaretoretara iritsi den pelikula, eta Ainhoa Marzolek ez zigun inoiz kontatu, edo nik ez nuen gogoratzen orduan esan zigunik, bere filma favoritoa, bere pelikula gustokoena, Wong Kar-wairen Chunkin Express zenik. Akaso esan digu? Baino bere sareetan jarraitzen baduzu. Bai, hori ikusi dut. Baina, tira, gaur oso... Guk ere horrela ezagutu genuen, no? Eta horrela esan genuen, bueno, gonbidatuko dugu Chunkin Express orkestera. Bai, lehen txantxa egiteko eta neo naiz, agian sarrera guztiak Ainhoak erosi ditula, beak bakarrik disfrutatzeko pelikulaz. Kapaza da, baina tira, Ainhoa Marzol, gaur gurera ekarri genuen, baina oso lanpetuta zebilen Chunkin Expressen aurkezpen lanak ere egingo dituelako, eta ondorengo solasaldia pentsatzen dut Paul berak ere gidatuko duela, ezta? Bai. Eta ardura asko sentitzen zuen, esaten ze zortea, nire pelikula gustokoena, eta esan digo, bueno, Ainhoa, gurera txarretorreko, baina konta iguzu behintzat audio labur batean edo, zer duen pelikula honek zuain maite minuta izateko? Ui, hau ez dugu entzun beharreko, hau bai. Zitaz desan dezaketen, nire pelikula gogokoena dela mundu guztitikan, eta arrazoi nabarmen batengatik pelikula bat delako 1000 aldiz ikusi dezakezuna, eta ikusten duzun bakoitzean poz ikusten zaitu erako. Wong Kar-wai jada ziklo aspaldi hasi zen, Kresalak hartu du parte bertan, eta iruditzen zait Wong Kar-waiek daukala fama handia, zinegile nahiko dentsua izateko, nahiko drametan sartua, eta dramak errepresentatzen dituena, ez? Eta jende askok bagian In the Mood for Love ikusi ondoren, erabakitzen du ez dela, bai dela pelikula bat oso polita eta oso ikusgarria eta, bueno, nepia flipatzen dit, baino bai ez dela momentu guztietarako agian lasai egon nahi duzun batean edo ez duzunean horren beste involukratu nahi zure burua pelikula batekin, gehiegizkoa irutzen zizun zuzendari bat izan daiteke ez, baino Chunkin Expressekin pasatzen dana da, guztiz kontrakoa, dala pelikula bat horren freskoa, nola egintzen ere 3 astetan egindako pelikula bada. Badauka bere kutsu lasaia, polita, goxoa, eta hori da, nik eskedozein gomendatzen dioten pelikula bada, ez dut ezagutu haindikan inor, eta iona gustatu. Bai badagola jendea gehiago flipatzen diguna beste batzui baino da pelikula bat ezinezkoa dena ez gustatzea. Beraz, alduenak ikus dezala merezi duelako, edozeinentzako da hau. Hoxe kontatu digu Ainhoa Marzolek, bera bai dagoela emozionatuta eta gogo bereziarekin gaurko saio hortarako, arratsaldeko 6:45 minututan, 7 orden gutxiagotan hasiko da trueban Chunkin Expressen proiekzio hori. Ez dago sarrerarik lortzeko aukerarik oraintxe, eta pena bat da, baina Paulo Ormatxea Kresala Zineklubeko kideak esango digu urrengo proiekzioetarako itzordua baute duzuen dagoeneko, eta horrela, bueno, gure entzulek edo gure entzulen artean egiten duzuen hori ezagutzen ez dutenek, hemendik aurrera pixkate biziago jarraituko dute egiten duzuena. Hori webgunea daukagu, kresalazinegloa.com, hor ja datorren 2 asteetako sarrerak erosi daitezke, orain gelditzen dira,
Eta gero ja maiatzera begira, hemendikan pare bat astera edo iragarriko dugu, zein izango dan programazioa, eta jarriko dira sarrerak salgai berriro. Kresalaziniklua.com webgunean duzue guztia, baita bere euren sare sozialetan jarraitzen badituzue, informazio dena buruan dauzkaten ideiak eta abentura eta desbentura guztien berri izan dezakezue, eta guk Paul Ormatxari ez digu denbora gehiago lapurtuko, ze ordu terdi barru izango duzu proiektzio hori, eta badakit, zuentzat Paul proiektzio oro, oso ekitaldi eta oso mugarri garrantzitsua izaten dela, eta guztia gogoz zaindu nahi izaten duzuela. Beraz, eskerrik asko gureako tarte hartzeagatik, eta zorte hon, eutxi horri, eta jarraitu zinemagileak asetzen eta bestelako pelikuletan ere aukerak ematen ikuslei. Gukor xeriko dugu, uzten diguten bitartean, aberko bida zemuz portatzen da, baina momentu jarraituko dugu. Esker mila bai, gozatu, erorte. Bai, agur. I'll gladly break it. I'll gladly break my heart for you. And I'll gladly break it. I'll gladly break my heart for you. And I'll gladly break it. I'll gladly break my heart for you. And I'll gladly break it. I'll gladly break my heart for you. It's so sweet knowing that you love me, though we don't need to say it to each other. Sweet knowing that I love you. Cigarettes After Sex taldearen Sweeten single version honekin hurbiluko gara arratsaleko 5 eta 10 minutuetara segituan urte berri ospatu behar du. Keep calm and bigarren kafea. Zer dezu, Salinas? Madonna. Ui, hauzan. Madonna, hau nire txikita, bueno, a ber, ni oso dantzaria naiz, o dantzazalea, ez dakit esan da. Hau da, bakiz zer dan Maitena Salinas, zokentzungo zenion amaia mai gorostiagari esaten, nire guztua ez aitasko BBB jendea. Bai. Jendea esaten dizuna, aizu, dantzara, bueno, venga, vale, zuait batera igoko gea, bueno, venga, vale, txakolindegi bat ingo dogaztu gurean, bueno, venga, vale, Maitena Salinas, nahi dezu, bueno, venga, vale. Bagoaz, bai. Urte berri ospatzera. Bai. Zer osatzen eskizu zuri urte berri ospakizu? Nei pila bat. Kustet? Eske, jarri deta abesti hau, Madonnaren abesti hau, nei ematitelako oso rollo, ez dakit, oporretakoa, ez? Holiday? Oporretakoa, gozatu, venga, lasai, venga, rollo ona, oida. Gertatu zaitu oporaldi honen ondoren, iruditu zaitela berriro hasi behar garela, ez dakit zerta, bino, berriro hasten gala. Orduan, urte berria izango balitz bezala, bino, urte berria izan gabe. Eta lehen esan dugun bezala, egun zoragariak izan ditugu, seguru gure entzulek ere asko disfrutatu dituztela egun hauek, baina hori eukidut sentsazioa zerbait bukatu eta beste zerbait berria hasiko genuela. Eta gaur esnatu naiz, ikusi dut eguraldia, esan eta Petreikor, baina zer modu da hau berriro hasteko, eguraldi txarra, bina bueno, apirilak ditu eta gure egutegian behintzat, ez da urte berririk. Beraz, beste egutegiren batean gaur urte berriren bat hasten zen miatzen hasi naiz, nik ere ukitzeko eskusaren bat. Esan, nahi sartu zait buruan,
urte berria zela gaur, eta izan bertzela gaur, hasiera bat, hasi naiz miatzen. Baina ez dut topatu. Bai, ama. Baina igual digu, ez da? Bai, noski. Gogoratzen zeate, Lena, esan dugun bezala. Ostras, sartu abesti pare bat eta guazen horre. Bai, bueno, vale. Ez. Berdin du. Ze karri dizuet hemen aurkezteko, batzuk oso kuriosoak dielako. Eta lehen esan dugun bezala, otsailaren 12an ospatu genuen urte berri txinatarra, eta ospakitzunaz eta honen ezaugarriez aritu ginen denbora luzez. Baina, beste ospakitzun bat ere aipatu eta azaldu nizuen, ze goatu geha txinatarrataz, baina besteaz ez, eta izan zen urte berri tainoa ere oso berezia izan zena. Hauek ez dute bat egiten, gaurko egunekin, eta ea topatu ditu danetako batek balio didan neri, bino neri nik nahetelako. Hasiera honi aitzaki desberdin bat jartzeko. Ofizial bat jartzeko. Bai, hori da. Eta, bueno, lehenengoa aurkeztuko dizuena izango da Maia. Maia kulturako... Ezin zon beste bat izan. Bai. Ez, hori da. Zenba gustatzen zaidan. 2012an, abenduaren 21 hor egon nintzen, esperoan, mundua bukatuko otezen edo ez, orduan euren egutegia egun horretan bukatzen zen. Espero genuen munduaren Amaia. Amaia, hori da. Amaia eta Aitor, bai, hori espero genuen. Maia egutegia oso desberdina da gurearekin konparatuta, eta aditu batzuen arabera, aro espazialeko zehatzena da. Ziklikoa da, eta, bueno, badaude teoria asko, eta deszifratze saiakera asko, baina, bueno, kosta egiten da azaltzeaz, baditu 3 ziklo, edo, bueno, denbora neurgailu mota, eta bakoitzak dauka ikuspegi pertsonala eta komunitarioa, eta, bueno, behaien komeni zitzaien arabera erabiltzen zuten bata edo bestea gauza neurtzeko edo bestea neurtzeko. Beraz, oso zaila da egun zehatzik jartzea ospakizunetarako orokorrean eta urte berri egun bat zehazteko. Baina, oraindik ere, Guatemalan ospatzen da egutegi mailaren erritual bat, eta otsailaren 21, baino 5 egun lehenago, familia artean, aurreko urtearen hausnarketa egin eta meditatu egiten dute 5 eguneko erritual honetan. Maia kulturan, etxeetako mai tresnak aldatu egiten ziren, eta aldaketa honetan, aldaketa hau gertatzen zen 13 eguneko baraualdia egiten zutenean. Egiten zuten 13 eguneko baraualdia janariarekin, eta, dato kurioso bat, sexuarekin ere. Jakintzazue, 13 egunez, ez zutela ez jaten, ez sexurik egitzen, eta gero maitresnak aldatu egiten zituzten Probatu ez inoiz? Baraualdia... Meditatzea 5 egunez? Ez, sexurik 13 egun. Hombre, bai. Erantzuni beharetzen. Pasatu zaik. Hori da. Eragatik ez da izan. Osa, ez propio bilatu hori, bale? Ai, ama, bale, azalpen ideat. Hori zen maien kulturarekin aipatzeko gauza berezia, ze Guatemalan oraindik egiten da horrelako erritual bat. Baina esan dugun bezala, ezin da egun zehatzi jarri, beraz, honek neri, ez dit balio. Eta orduan, joanez Etiopiara, bueno, naiz joan, nahiko nuke, baina ez. Emakume esploratzailea bezala. Bai, hori da. Eta bertan daukate enkutatasi. Enkutatasi da beraien urte berria edo, eta Etiopian iraiaren 11an hasten da urtea. Eta, bueno, 12an, iraiaren 12an, bizurtea baldin bada urte hori. Eta aurreko egunean, lastarriak pizten dituzte, eurialdiak bukatu direla ospatzeko. Orduan, eguzkiari ongi etorria ematen diote, eguzkiak ekarriko baititu loreak haien landetara. Eta hau irudikatzeko, gertuko pertsonei, familiei, lagunei, loreak oparitzen dizkiete. Eta aldaketa honetan, eurialdiari agur eta eguzkiari kaixo esateko aldaketa honetan, zoriona opa diote elkarri lore hauen bitartez. Eta hau oso polita da, baina iraia oraindik urruti dago. Iraiaren 11 gainera. Bai. Estatu Batuetan, bai.
Izango pixat, bai. Zaila data hori. Bai. Beraz, oso politia da, nahi oso politia, loriak oparitzea, detaile politia da, baina iraia goendikan urruti dago. Beraz, Inti Raimiri buruz hitz egingo dugu orain, dela urte berri inka. Eta kultura inkan, Inti omentzen dute. Inki da eguzkiaren aita. Eta 3600 metro baino gehiagoko garaieran, iten dute ospakizun hau. Hau itzaten da, ekainaren 24 Puskon, Saksaiuaman, gotorlekuan egiten dute ospakizun hau, eta beraiek igotzen dira, dantza tradizional bat egiten dute, eguzkiaren ziklo berria ospatzeko. Pixka bat enkutatasin bezala, eguzkiari ongi etorria eta ziklo berria irudikatzeko, baina ekainan. Eta San Juanetan? Adibidez. San Juanetan egiten dugun gauzantzeko bat izan daiteke. Hori da. Baina beraiek egiten dute dantza tradizionala, asuntua da, gaur egun ja oso ekitaldi turistikoa bihurtu dela. Tradizioa baino, nahiz eta mantentzen duten, oso, turistak gerturatzeko modu, egia esan, xeleurrea. Baina, horrela ospatzen dute inkek beraien urte berria, baina, ekainako 24 oraindikan, ez dago urruti, baina ez dit balio aste hontarako. Beraz, beste bat bilatu dut, eta hau da urte berri maputxea, Huetripantu ditzen da. Eta hauek ere ekainaren 24ean ospatzen dute Huetripantua, edo eguzkiaren eta ilargiaren irteera berria. Hori da esan naia gutxi gora bera. Baina, hauentzat, euriaren ongietorria da ospakizuna. Ara! Behaien landen garbiketa ospatzeko egiten dute, eta egun bat lehenago ere elkartzen dira, baina hauek egiten dutena jan, horrela familia miltzen dira, eta historia kontatzen dituzte beraien artean, izan alegiak, edo asmakizunak, edo historia, benetako historiak. Eta beraien komunitateko auziak ere eztabaidatzeko aprobetxatzen dute. Zaharrenek gaztei jakinduria eta aholkuak ematen dizkiete, beraien herriaren, kulturaren, ohituraren eta orokorrean bizitzaren inguruan. Eta eguzkia ateratzen denean, hau egiten dute kriston gau pasa, eguzkia ateratzen denean aurrak errekara eramaten dituzte bertan garbitzeko. Horrela, egiten dute pasatako urtearen gauza txar guztiak garbitu, aldendu eta kendu beraien gainetik. Beraz, aurreko 24ean eguzkiari egiten diote dantza, eta maputxeek euriaren ongi etorria ospatzen dute. Baina badaude beste batzuk desberdinak ere badirenak, eta nola honek ere ez dira balio, ekainaren 24 arte itxin behar detelako. Haze ikerketa egin duzun. Bai, benetan nahi nun ospatu, nahi nun euki aitzakia. Hori da, aurkituko, izan da, oso ondo, zueko 24ean, oso politia, baino, utzi nahi paken, bai. Eta bestela asmatu egingo du. Bai, Amaia Resendegi Luz style. Joanez Kanarietara. Ze gogoa dakat, bai, nola ezin ezen joan, ikerketa sako honean, joan naiz. Esan beste iketzen nun, eta ikerketa egite bialduko genizun, eta alabazen una itxakia. Bai, klaro, lana. Bere sinadurarekin, hori da. Bigarren kafetik, bainera duzu. Jungo banintz, agian lortuko nun zehoz ospatzean, baina orengoz, ez da izango momentua, guantxentzat, urte berria uztarekin lotua zeolako, eta ez orain apirilan gertatzen den zerbaitekin. Eta horregatik beraiek ospatzen zuten urte berria abuztuan, 15 egunaren inguruan, uztaren arabera eta uztak jasotzen zituztenean, orduan azten zelako beraientzat urte berria. Behin uztak jaso ditugu, bukatu dugu gure lana oraingoz, urte berria azten da. Beraz, naiz eta bidalian ikerketa eginez, enun topatuko ere ez niretzako ospakizunik. Eta orduan, esan edat, leku oraindik paradisiakoago batera.
Eta balira, jo naiz. Ai, bali. Bali. Bale, hortara... Bali. Egingo dizugu bigarren kafetik dokumentu, baina guztia jongo gara. Bale. Familian egiteko zerbait da. Bai, hori da. Joan beharko gineteke, bai. Baina ezakit han asko pegatzen dugun, Ez ikusiko zuen bain zergatik. Ez dator gurekin bat, estilo hau. Izan ere, balin, niepia osatzen dute. Niepia da izena, niepia. Isiltasunaren eguna. Orduan, gurekin... Eta egun honetan ospatzen dute urte berria. Saka egutegiko lehen eguna da, urte berri eguna, eta 3 egun desberdineko ospakizuna izaten da. Hau da, niepi izaten da egun bat, baina daude 3 ospakizun. Lehenengoa da melasti edo purifikazio eguna, niepi baina 4 eta 2 egun artean lehenago ospatzen dute pura tenpluan. Dena purifikazioa, pura, dena... Eta elementu sakratuak garbitzeko egiten dute ospakizun hau. Niepi baino egun bat lehenago, egiten dute ogo-ogoren desfilea, eta ogo-ogoak urte horretako espiritu txarrak ordezkatzen dituzten estatua handiak dira, behaiek egiten dituzte, eta egiten dute desfile bat, eta ondoren zu ematen diote, ogo-ogo hori. Eta ogo-ogoak zu hartzen dutenean joten dira, aldentzen dira espiritu txarrak. Orduan, hor daude, hori izaten da normalean egun berdina bata jarraian, baina bueno, gutxi gora bera horrela. Gero, niepi eguna, dela isiltasunaren eguna, egun honetan iten dute isiltasuna nagusitu, bakardadea, behaiek egiten dutena da osnarketa eta deskantsua egiteko aprobetxatu egun hauek, batez ere niepi eguna. Eta niepi egunean badira 4 arau nagusi denek bete behar dituztenak, horregatik hau ez da gure lekua, behintzat egun hontan. Amati geni dela ez zurik ez argirik egun guztian, amati karia dela lanik ez egun guztian, 3. amati lelunganan bidaiarik ez egitea, hau da, bertatik ez joatea. Eta 4. amati lelangoan. Gozamena, entretenimendua, horrela, bakoitzaren gustoko gauzak ez egitea. Eta hau egiten dute, Irlan, inorrez dagoela irudikatzeko. Beraz, espiritu txarrak, etortzen dira, esaten dut, Irla hontan ez dago bizitzarik, beraz, bagoaz hemendik, hemen ez egulako ezer topatuko. Eta hori da, niepi. Eta genban, barkatu, da 3. egun ospakizun hau, eta sua berpiztia da. Familia eta lagunekin ospatzeko eguna, eta hemen ospatzen dute ja urte berri hasiera, ez dira etorri espiritu txarri, juntatuko gea denak besarkatuko dugu elkar, eta ospatuko dugu niepiaren urrengo eguna. Eta hau da, balin nola ospatzen duten urte berria. Dela guztiz desberdina, gu beti esaten dugula urte berria ospatu, familiakin juntatu, gauzak egin, buia egin, petardoak bota, balin justo aurkakoa. Hemen esaten du Argakusok, zera esaten du, bueno, ez dut lorerik, baina tori bonboia bat, Amaia, bonboia bihatzi izuzue, moreno jarriko ginetekela, eta bera gurekin etorriko litzatekela, eta politxena, ezin bada hitz egin ez da nire iraultza, gureare ez Argakuso. Gureare ez. Ba, nerea bai. Bai, hoxe. Ikusita munduan zehar ez detela topatzen, hasi naiz bueltatzen, baina ja pixka delirio pixka batekin, esan dut, bueno, Frantzian, egutegi errepublikarra mantenduko balute, agian, ospatu genezake urte berria orain, edo hemendik gutxira, ez. Irailaren 22an ospatuko lukete urte berria egutegi errepublikarra mantenduko balute. Egutegi errepublikarra ezakit jakingo dezuen, baina bueno, Frantziako iraultzan proposatu zuten egutegia izan zen, eta 1780ko hamarkadatik 1805 urtera, gutxi gora bera, erabili izan Frantzian. Sistema amartarrazekan,
30 eguneko 12 hilabetetan banatzen zan, eta ez zuen ospakizun erligiosorik, aitzitik bertutaren ospakizuna, aztitasunaren ospakizuna, lanaren ospakizuna, iritziaren ospakizuna, ordain sarien ospakizuna, eta iraultzaren ospakizuna egiten zituzten aitzitik. Nik, ezagit, 5 ospakizun bakarrik, guk gehiago, iteitugu normalean, eta gustatzen zaigu, egitea gehiago. Eta, beraiek egiten zutena, 5 egun hauetan zen jai nazionalak ospatu. Iten zuten urte osoko, hori ez, 30 eguneko 12 hilabete, baina sobran zituzten 5 egun. Eta 6. zen urte bisistoa baldin bazan, 6. bat. Beraz, egiten zuten 12 hilabeteko ziklo bat, 5 egun hauek ziren jai nazionalak, eta urtea irailaren 22an hasten zen. Beraz, hori izango litzateke urte berri eguna, eta honek ere, ez dit balio. Eta nik ja... Noiz da zure urte betetze eguna? Irailaren 20an. A ber, 9 hilabete atzea botatzen badezu, ez da. Ez zintuzten ez da ernaldu momentu horretan. Zerbait egon behar da. Ez. Oraintxe bertan ez dago ezer. Baina? Ez topatu urte berri egunik, gaurko egunarekin, egia da askoz gehiago daudela eta askoz gehiago ikertuko nukeela demorarik eukiko banu, baina, beste baterako agian. Datorren asterako. Baina nire egoera berean baldin badago entzuleren bat, eta gaur urte berri bat ospatu nahi badu, berri onak ditut. Naiz eta gaurko egunez ez dagoen, Tailandian, Kanboian, Birmanian eta Bengalan urte berria apirilaren 14ean da. Beraz, hemendikan 12 egunetara, 12 bai, 8 egunetara. Ez zaigu, ezer gelditzen? Eta isilpean pasatuko dituzu hausnarketa sakon bat egin. Noski ez. Ez dute ikusi. Ez, baina 13 egun sexurik gabe, akaso? Hori bai. Zerbait egin beharko duzu ospatzeko, baina purifikatzeko ere bai? Purifikatzeko agian hartuko dut kontxan. Lezokoa nolazean eta gorrian zaudeten, ez erritik ateratzea agian hori purifikazio izan daiteke? Hoi da, bai. Bakarrik lanera bai. Beste guztira enaiz jongo, hola purifikatuko naiz, eta lanera etortzearekin batera ospatuko dut. Zer utzi zaizue. Zoragarri. Pues ala, hoixi izango da nere urte berria, erabaki dut. Posten gara, eta zesan barra izan, Amaia, berriro gertzitza bali mazaizu, korputzak eskatzen dizula urte berri bat, hola behar dula, eta beharra, ez? Bai, beharra da. Ansiedade puntu bat, pixkat bai. Eta ez da urte berririk, soluzioak, badaino gehiago izango dira. Aiez, 13 egun sexu gabe hon beharren, 13 egun sexuarekin hori izan liteke. Horrek bai, esfoliatu beharra daukela ez dela ondo. Gauzen zaitu purifika. Bai, segun postura gehiago. Baina askoz proposamen simple eta hobeagoa daukagu. Zein? Ikustagon, zuria berriro gertatzen bali mazaizu. Bai. Amaia, egin beharrezuna da, zerrez, gugana etorri, egon lasai, eta zera. Keep calm and bigarren kafea. Arrazu besterik egin beharrik. Vale. Arrazia akaso. Nei burua ustiak. Hainbeste gauza eder dauden munduan. Alako ederretasunak batzutan txoratu egiten gaitula. Bai, hori da. Gozatu bizitza. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ze gertatzen da, edertasunari buruz hitz egin behar dugula. Baina ez edo zein edertasun. Edertasunak hola txunditzen zaituenean, edo... Goiuri, nola da historia? Estendal sindromei buruz hitz egingo dugu, eta hortarako italiara jungo gea, orduan, io musika pixkat. Non c'è niente di meglio che stare ferma dentro a uno specchio.
Federico! Ma cosa fai, Federico? Stendhal síndrome. Bueno, geroz eta herri gehiago daude eremu gorrian, komentatzen ari zinaten oraintxe bertan, eta aspalditik dakigun bezala, ezin dugu bidaiatu. Bidaiatu behintzat lehen ulertzen genuen modura. Baina irratiak bere izan du kutsu magikoa. Eta beraz guk gaur ingo dugu magia eta bidaiatu ingo dugu pixka bat. Orduan, entzulei eskatu behar diet, eta zuei bai. Itxi begiak. Imaginatu Amaia eta Maitena Florentziara bidali ditugula. Joan direla hemen gure laborategitik, joan dira Florentziara. Vale. Eta han daudela. Turismoa egiten aritu direla, Ufitzi galeretara joan direla, hainbat museotan ibili direla, eta hotelera itzuli direla. Entzun beraien konbertsazioak. Ez dakit ze gertatzen zaiten, bino, astu intzait, nun nahon? Etzan egin behar naiz. Meditxi kaperako estatuek beldurtu egin naute oso nekatuta sentitzen naiz. Hori, jaun Andreok, estendalazo bat da. Bueno, kasu honetan bi. Amaiak eta Maitenak Stendhal sindromea pairatu dute Florentzian. Tutta la vita gira infinita senza un perché. Stendhal sindromeak 18. mendeko Stendhal eleberrigile frantziarraren izena darama. Eta askok lehen turista modernotzat jotzen dute Stendhal idazlea. Izena duela 30 urte inguru sortu zen Florentziako Santa Maria Nuova ospitaleko psikiatria burua zen Graziella Magherini doktoreak sortu zuen, ze bere taldearekin ikerketa batzuk egin zituen, eta horrelako gaixotasun bat identifikatu zuen. Berak eta bere taldeak Stendhalen sindromaren 200 kasu baino gehiago tratatu dituzte 1979tik. Sindrome horrek diotenez eta hasieran laburtu dugun bezala da edertasunaren aurrean gaizki sentitzen zarela edo kikildu egiten zarela. Sindromenek nagusiki turista sentiberak eta txundigarriak kolpatzen ditu, sarritan herri txikietakoak direnak eta bidaietan esperientziarik ez dutenak. Biktimak aztoratu egiten dira bisitatu beharko lituzkela uste duten leku ugariengatik gehiegi direlako, edo liburuxka eta gida turistikoek ematen dieten informazio piloagatik gehiegi delako informazio hori, eta sentitzen dutelako alanolako presio bat, maixulan batetik bestera joatekoa, eta korrika joan behar dutela hau ikusi, eta beste ikusi, eta gure ikusi, eta behar horrek gaizki sentiarazten dietelako. Paniko edo izuikara da turistak oso denbora gutxian artearekin eta historiarekin izandako liskarren emaitza. Bisita bakar batean dena ikusteko ezintasunak eragiten duen frustrazioarekin batera. Adesso che fra noi non c'è più nulla. Batzuk krisi edo izu edo zorabio hortara iristen dira pintura ospetsu baten aurrean. Edo harriturik sentitzen dira Pompeia bezalako lekuak edo Pietatea bezalako estatuak aurrez aurre ikusten dituztenean, ze turista askok, eta guk liburuetan ikusi ditugu argazkiak, baina gero sentsazioa oso ezberdina da liburuetan ikusitako horiek aurrez aurre ikusten dituzunean. Hau guzti hau nahiko arraroa da, ze izan ere edertasuna hautemateak zientifikoki balio positiboa du guretzat. Eta horren ondorioz berez ondo sentitzen gara, zerbait ederra ikusten duzunean, serotonina mailak igoeten dira, eta zu ondo sentitzen zara. Gogo aldartea hobetzen dugu, eta erlaxatu egiten gara askotan. Hala ere, muturrera eraman da, zerbait ederregia denean, Stendhal sindromearekin gertatzen den bezala, sintoma fisiologikoak sentitzen hasi zaitezke. Horrela, bat-batean, orokorrean iraupen motza edukitzen dute, eta ondorio negatiboak edukitzen dituzte. Ondori horiek esan dut ez dutela asko irauten, baina gehienez hori astebete iraungo dute, eta aipatu dugun bezala batzutan da izua, bestetan da zorabioak, bestetan da ez dakizula non zaude. Horregatik medikuek ez dute pentsatuko nik bezala, ze ni honean ator esatea Stendhal sindromea kontzeptu asko gustatzen zaidala. Niri ikaragarri. Ikaragarria da bai. Benetan. Eta pentsatzen jarri naiz, eta esan dut, Stendhal sindromea sortu dit. Ze, wow. Meta Stendhalizatuta. Ze, pentsatu, zuek pentsatu, ez alda
ederra, zer edertasunaren aurrean dugun erreakzioari izena jarri izana. Oi, super ederra iruditzen zait. Orduan, karo, nahi Stendhal sindromea sortzen dit, Stendhalazo bat sentitzen ari naiz momentu honetan. Wow, azteko lokoia, ze bidaia egiten ari zaren. Urrutira. Bai, bueno, eta guari ginen hemen zorabioak direla eta ez direla, tripakomia dela eta ez dela, baina gaur egun aitortu behar dugu Stendhal sindromea kontzeptu hori era askeago batean erabiltzen dela eta orokortu egin dela, demokratizatu egin dela terminoa eta erabiltzen dugula, zerbait oso derra ikusten duzunean, sentitzen zarenean txundituta edo liuratuta eta gehatzen zarenean, zakit pixkat arnaz estuka horri ere Stendhal sindromea deitzen diogu. Egia esan, artelanak edo eraikinak ikustean gertatzen den zerbait izaten da. Stendhal idazle frantziarrak Florentzian bizitakoaren ondorioz sortutako terminoa da. Berak hango artelanak ikusi zituenean gertatu zitzaiolako horrelako ezin egona. Baina nik, beste motatako Stendhalazo batzuk ere sentitu izan ditut. Eta kontatzera natorkizuot. Eta nik bizi izan ditudenak, batzuk gomendio bezala. Agian zuei ere Stendhal sindromea sortuko izan. Adibidez. Esan dugu, ez da, orokorran artelanak eta eraikinekin dela, nik esan dut, nahi batzutan telesailak ikustean baita gertatzen zait. Eta orduan telesail batekin nator. Dala The Young Pop. Gehi bat. Da Sorrentino, italiar zinema zuzendari eta gidoilariak sortutako telesail bat, sortu zuen gutxi gora bera 2016 urtean, uste dut, eta hor daukagu Jude Law, dala protagonista, baita gertzen dira Diane Keaton edo Javier Camara, eta Jude Law da Leni Belardo, Pio 13. Eta bea da aita santua dela esaten du, eta gero bozkareketa egiten dute, eta aita santutzat izendatzen dute, baina da nahiko ezoikoa. Da inoizko aita santu gazteena, eta lehendabiziko estatubatuar aita santua. Da ultrakontserbadorea, oskurantismo zalea, eta aurrez zer egingo duen jakitea oso zaila den pertsona bat. Denen estimua bereganatzen du, bereziki txiroena eta arazo ugariri aurre egin beharko die, tartean Eliza Katoliko eta Vatikanoaren barnean sortuko diren konspirazioei. Banik telesail hori ikustean, eta jarraitzen diguzuenok streaming bitartez irudi batzuk ikusten ariko zarete, nik sentitu nun Stendhalazo bat. Eta ez dakit den musikarengatik, irudiarengatik, aktorek egiten duten paperarengatik, hor sekulako lana egiten dutelako, edo den guzti horren nasketa bat. Zenigatu nintzen liuratuta. Eta, behin eta berriz ikusi behar izan nituen atalak, ez nitzelako gai, behaien arteko, pertsonaien arteko elkarrizketak entzuteko, neolako txundituta, atzean gertatzen ari zeranekin, sekulako lorategiak, sekulako eraikinak, sekulako jantziak, sekulako musika, eta ezin nun, enitzan gai, entzuteko, zei zian esaten? Paolo Sorrentinok, artelan ugari ditu, hori bakarrik ez dela Gran Beletza, pelikula ere, hori da Stendhalazo bat emateko modukoa, eta intelektualago agian Hildibo. Biak oso gomendagarriak dira, baina bere sortzeko, prozesua. De sekuentzia batzuk de jauzen La Juventud edo Gaztetasuna pelikulan ere, wow. Entzuten ari garen kantu hau, hain zuzen ere, Sorrentinoren La Gran Beleza kantukoa da, eta bertan badao sekuentzia bat, abez batza lituaniar bat uste dut dala, Arbo Parten komposizioa, El Storb eta beste bat komposatzaien musika kantatzen, zoragarria dena bai. Eta Sorrentino momenta hau etzegoen prestatuta. Ez baino, atera egitzegu, Stendhalazo emon digu hiru hoi. Baina, beste lekuetan ere gertatzen zaizkit, horrelako Stendhalazoak. Adibidez, mendian. Eta, ezagutzen hautena jakingo dute ni naizela pixkat
ez dakit Felixiana edo, ondo nahonean gustatzen zait esatea, ozen esatea, ze ondo nahon, bueno, ze ondo gauden, orokorren. Ze polita dan hori gainera, ze ondo gauden, eskerroneko izatea da hori. Eta, ze esatuz, igual minutuko 7 aldiz? Bai. Ja, ez suposatu indet. Ez diazu inoiz entzun. Bueno, nahi gustatzen zait, esatea, ze ondo gauden, ze gustu gauden, ze ondo gauden. Eta orduan, mendin, jute banaiz, mendi berri bat ezagutzera, edo angora noala beti, ze polita da nau, ze derra dan, Ja, lagunak pixkat nazkatuta, bueno, bai, entzun zaitugu lehenengo aldiz. Bueno, gertatu zitzaidan, ez dendalazo bat, Yosemite parkeko, Kaliforniako Yosemiteko parkeko, El Capitan izeneko arrokari begira. Da, kristona, jende asko eskalada librea egiten du, badago dokumental bat duela gutxi indakoa Free Solo deiturikoa, eta da, zoragarria. Baina, bueno, gertuagore gertatzen zaite. Osa, adibidez, igeldoa juten naizenen, Igeldoko herrira, han jartzen naiz itxasoi begira, eta, juten naizen bakoitzen, ez den dalazo. Juten zaren bakoitzeko? Juten naizen bakoitzeko, igeldora, ez den dalazo. Baina, bueno, ni hain ez hemen, nire sekretua kontatzen, eta nire ez den dalazoa kontatzen, eta enaiz bakarra izango ez, bigarren kafeko aurkezle eta kolaboratzaileei eskatu diet behaiena kontatzeko. Eta, bueno, estande lidazleak egin zuen bezala, Italia ipatu digute askok. Nik horrelako emozioa sentitu izanen oroitzapen fuertena daukatena, izango zen Romako San Pietro Basilikan sartu nintzeneko. Zauka zer ikusik erlijioekin, baizik eta horrea sartutako horrenbesteko edertasunakin, kupularen tamainakin eta eskalakin, eraikinak daukan eskalakin, de repente, bai, ez dakit, zerbait barrun esatezula, Hori gure kanpotiarrak tartekoan Elizebik kontatu diguna, berari Italian, Erroman gertatu zitzaion, eta ez da bakarra izan, ze ez dakit zer konexioaren bat edukiko duten kanpotiarrek beraien artean, ze kanpotiarrak tarteko Maia Beitiak ere Italiara jo du. Akordatena Florentzen eguala Galeria de la Academia Junitxan, ze bertan da Michelangelon hildabide. Eta bertan Florentzen beste bi eskulturara zue bai. Bata plaza principalin, eta ero beste bat olako goiko plaza baten Florentzi guztiko biztak ikusten dizena. Eta replika bardina atiz, baina originala nahi neban ikusi, eta emozio nahi nitxan. Oso ederra eritxea ez dan, eta emoten dauze Michelangelo lortu banela arrizati batei, arimi, ero duintasun, ero emoti, baina arrizati bat baino gehiago dan impresioi emoztan eta neharri neban. Negarra egitea ere bada Stendhal sindromeko sintometako bat, baina bestetan izaten da isilik geratzea eta blokeatzea. Eta hori kontatu digu gure ostiratako aurkezle den Mai Gorostiagak. Berari ere Italian horrelako zerbait gertatu zitzaion. Sentitu dut horrelako sensazioren bat, ez? Baina agian potentena kontatu nahi dizuet eta hauxe da. Joan dela 15 urte hola joan nintzen Erromara, astebete pasatzeko area, ez? Pixka turismo iteko, ezagutzeko gauzak, arte pixka bat, antzerki talde pare bat. Eta, bueno, nire azken egunean, esnatu nintzenean, azken gauan, oheratu nintzen, pentsatzen batez ere opus reticulatum, ez? Dia pareta batzuk nun adreiuak jartzen dira ez horizontalen baizik eta diagonalen, ez? Rombo moduan, ez? Eta jartzen zuten erromatarrek. Eta opus reticulatum hori eta pareta hori rombo forma dituenak eta nire buruan neukan oraindik, ez? Eta badagizuen Mai nolakoa den ezagutzen duzue, eta bera da loturak egitearen aditu nagusia, enperadorea kasu honetan. Eta beak, bai, etorri zan, lotura bat, bere burura. Oso kuriosoa da, ez badezu ezagutzen, gomendagarri oso, ez? Eta zegoen erakusketatxo bat, nun zegoen, bere etapa Roman, bere kuadroaketan nola lotzen ziren hiriarekin. Eta hasi nintzen flipatzen, bere arraiak, bere txoriak, bere zugandiak, eta horrelako kuadroak dituztena, kuadroekin
eta romboekin lotzen opus reticulatum pareta horiekin. Eta saiatzen ulertzen nola ikusten zuen Eschere bere garaian Erroma. Eta trantzean sartu nintzen. Eta trantzean sartu zen, eta ni uste du trantzean jarraitzen dula, ze honea etortzen den bakoitzean, batzuetan ez diogu ulertzen ze esaten duen. Baino, gu hemen aigea Italia gora eta Italia bera, eta bai Italia ederra da badakigu. Eta horrelako trantzeak sortzen ditu, baina Italiatik kanpo ere, estendalazoak gertatzen dira, adibidez Igeldon, edo adibidez Iñaki Lasaetura kontatu digun bezala, Europako iparraldean. Lehenengoa izan zen Norvegian, Bergen hirian, eta han badago aukera bat igotzeko funikular batean mendi batzutara, eta mendi horietatikan ikusten da guztia. Egia esan Bergen izango da Euskal Herrian baina eurik gehiago egiten duen hiri bakanetakoa, eta guk sekulako zorte auki genuen, ez zulako euririk egiten, eguraldi oso egiten zuen. Eta ara igo ginen, goraino, oso bista politak ziren hasieran, eta, iritsi, biratu, Norvegiako bandera erraldoi bat ikusi eta hortikan bista guztiak begiratzeko aukera zegoen, eta gogoratzen naiz, txundituta gelditu nintzela, hor blokeatuta bezala. Ikusten duze, horre blokeatua eta bat trantzean, bestea blokeatuta, baino audioa bidaltzerakoan ez da blokeatuta gatu Iñaki, ze kontatu nahi izan digu beste estendalazo bat. Eta bigarrena izan zen Suedian, Estokolmon, Basa museoan. Basa museoak ezagutzen duenak badaki itsasontzi handi baten erreplika eta dagoela hor. Nien naiz bereziki itsasontzi zalea, ez naiz ez da ere kostakoa, baina izan zuen zerbait hor, zerbait eukinun momentu horretan, museo horretan segurazki 3 bat ordu pasan ditula. Bakarri ju nintzen, eta presari gabe, ez dakit hori Stendhal sindromea den museo horretan txundituta gelditzea edo ez, baina behintzat Stendhal ez bada bere anai bikia izango zen. Nien naiz egon inoiz, Basa museoan, baino argazkiak ikusten hasi naiz, eta egia esan barku horren replika izugarria da, eta agian niri ere estendalazo bat sortuko lidake. Eta Iñaki joan zaigu Europa iparraldera, baino gure astelenetako lankidea zen Fariba Seijanek Iranera eraman gaitu. Iranen Teheranen hain zuzen be, gure estan deitzen den jauregi bat, eta jauregi oso handize da, jardinepe badekoz, plexu guzti horretan badau, saloi bat, izpiluen saloia dana, izpiluz beteta dagoena, eta izugarri da, espektakularra da. Eta nik neuk bizizen ikusioten gauza edo edifizio liluragarri zenetako. Zuek uste duzu, Fariba audioa bidaltzen ari zen bitartean, estendalazo bat pairatzen ari zela? Bai, nik uste gogoratzearekin. Bai, ederra da, liluragarria. Oso gustatzen, bai. Urduri jarri zaigu. Baino, hasieran aipatu dugun bezala, hau guztia hasi zen artearekin, eta artelanekin. Eta nola ez, gure Maria Romero Laspiurrek arteari buruz hitz egin dugu. Nik uste igual, pelikula bat edo kontzertu bat ikusten ohikoagoa dela, baina niri pasau jata igual pintura bat ikusterakoa museo baten, adibidez Rothkoren margoak, eragiten dizate emozio bat, baina en plan negarguria eta dana. Baina holan desmaio moduan edo hainbesteko sentsazio handi bat ez. Hori izango zen, nik sentitzen duten fortiena. Aizu, eta gure kolaboratzaileei eskerrak hemendik behaien estendalazoak bidaltzagatik, baina zuek ez didazu aipatu zuek noiz jasan dezuen horrelakorik? Niri kuriosa iruditu zait hasi zarenean Florentziatik. Zeren nire estendalazo nabarmenetariko bat bertan Florentzian pairatu edo gozatu nuen, eta izan zen Katedrale di Santa Maria del Fiore,
ikusi nuenean, ze batekoan harrapatu ninduen sorpresaz, gau ez iritsi nintzen, eta egun argiz, hori, kale batetik ninduala iskina egin, eta ikusi nuenean, sentitunen zerbaitek zeharkatuan banindu bezala, zerbaitola oso sakona, oso, eta ez religiosoa, espirituala bai. Hori, eta beste bat, Leonard Cohenen Aleluyaren bertsioa. Hau da, Jeff Buckleyren Aleluya. Kanta hori entzuten dudan bakoitzeko, nire harima, ez dakit puztu egiten dan, beste toki batzuetara joaten da. Estendalazoa. Bai. Minogozuk? Jo, ba, nahi kosta egiten zait, estendalazoa horrela pairatu hori identifikatzea. Baina bai izan nuke badagoela mezkita ikaragarri bat Casablancan eta kanpokaldean itsasoa eta han flipatu egin nula, ze gaina arkitektura oso berri bazan niretzako, duela urte desinte Afrikara eta Afriki paralera egindako lehenengo bidaian. Paisai dagokionez usteet arnaz estuk hautzin indula Lake Louisek, Kanadan, Calgary ingurutik edo nahiko gertu dagoen erreserba natural horitako batean alako laku flipante bat. Eta lehen aipatu duzuen Sorrentinoren La Gran Beletzak ere sortu zidan justu momentu hortan, My Heart is in Highlands kantua, arbo parten kanturrekin, abez bat zalituan hori, eta ez da, Erroma irudikatzeko modu hori. Etzen beste urte Woody Allenen Erroma ezagutu genula, Trasteverianoa, eta batean La Gran Beletzak erakutsizun nik uste Erroma intangible bat bertara joan, eta topatzen ez duzun hori, eta hor ere momentu batutan flipatu nonde, wow, baina batez ere momentu hortan hasieran bai. Eta Amaia? Ba, nahi asko kostatzen zait. Egia, bain, hitz egiten eginela honen inguruan, eukidetela memoria emozionala, donak esplikatu ziguna, eta gogoratzen dut hori bizi izana, baina ezakit, enuke jakingo esaten ez noiz, ez nun, ez ezer. Baina bai dela egia, behin, nire herrian, ekitalditxo batean, pertsona batek abestu intzun, eta gelditu nintzen, trantzean, enun ez da entzuten iaia bestia. Gelditu nintzen begira, eta begiak zabalik, eta hori izango da, niretzako gehien gerturatzen dena, nahiz eta ez dalazo bat, baina egoera hori izan zen pixkat trance arraro bat. Badakizue, ostrialetan bidaiariak izaten ditugula gurekin, ibili munduan tartean, eta nik agurtzane belantzarani galdetu diot, eta pentsatzen un esango zidala, Zelanda berriko herri batek galduko ez dakize? Eta uste baino gerturago... Ez zin esango bere etxeko salatik dauken bizta, ez da? Ez, baino... Ze, amatxo maitia, entzun agurtzane belantzaran. Bigarren kafeko adiskideok, Stendhal sindromea sentitu nuela uste dut, lehen aliz Gernika, margolana ikusi nuenean, Madrilgo Reina Sofian, olako emozio fuerte modukoa sentitu nuen, olako oiepurdiak, eta, guatzen naiz eseren itzela lurrean, kuadroa ikusteko, ikeragarrizko margolan poska da, eta, kaos horrek berak, irudikatzen duen kaos horrek, Gernikako minura, karri zidean gogora, eta horako emozio fuerte batzuk sortu zizkidean barrenean. Eta egin dugu bidaia, joan gara Norvegiara, joan gara Iranera, Italiara behin eta berriz, baina agurtzanek gerturatu gaitu pixka bat, eta gehiago gerturatuko gaitu gure Ainhoa Marzolek. Zinezalea izan da, noski hau pasa zaitela askotan, hainbat filmekin, ez? Horren politak dirala, horren ederrak, estendalazo bat ematen dizula, ez? Baina, agian, hemen bizi den jendeak ez da horren beste hartzen hortaz, eta nire asko pasatzen zait, Bartzelonatik anonera voltatzen naizen bakoitzean, Donostiko hondartzara joaten naizenean, gehien bat Zurriolan pasatzen zait, eukitzen dut momentu bat, nunago, nola da hau posible, ez? Eta uste dut Donostikin asko pasatzen dela. Ikusten duzuen bezala edozein lekutan gertadakizuek Stendhal sindromea edo Stendhalazo bat. Baina, nahi Ainhoarena gustatu zait, izan ere Stendhalazo bat sufritu behar badugu asko zobe etxetik gertu egotea. Beraz, euritxua bezain ederra den lurralde honetatik gomendio bakarra. Ireki begiak eta gozatu.
Gozatu eta hemen diote nik esten dalazoa bigarren kafea Twitchen deskubritu nuenan izan nuen, Jon Lizek, hoixe. Gurekin esten dalazoak izaten jarraitu nahi baduzue, urrengo itzordua bihar izan barko duzue. Arratsaldeko 4:00 aurrera izango gara eta bigarren kafean eta txintxu izan bihar arte. Maitena Salinas Biztegi, datorren aste arte. Plazerra, muixo ondio denoi. Amaia Resende Giluz, bihar arte, ez ostiral arte. Genik gara estrena zelakoan. Goiurizu, bihar arte. Bazoi entzulu, bihar arratsaleko 4:00 aurrera, hemen izango gaituzue. Bigarren kafean Arbo Parten Furalina kantu honekin, edo berazken kolpetxoekin agurtuko dugu saioa. Keep calm and bigarren kafea.